Musurik gordetzen ez duten eun eskutitzak arnasa bezala eteten diren bizitzak aulkia huts ikusten duten gabotzar gauak bihotza bularretik entzen duten arauak orain da aukera bidea aurrera non jaso gabe gorde diren lastan guztiak berpiztuz amets gaiztotako basapiztiak urtero urte betetzetan opari denak sekula jaso asmo gabe eman zirenak orain da aukera bidea aurrera etxetik izan ditzagun bihotzetik bezain gertu ez ditzaten asfaltozko hormek ametsik lertu bakea eta askatasuna berriz arnastu kuadrilla eta familia berriz osatu etxetik izan ditzagun bihotzetik